saiatu dira. Urdaibailen kaletik. Bigarrenetik Castro, orain arteko bigaraileak zelkapenean parean dira biak 23 punturekin. Lidertza jokoan dago noski. Hirugarren kaletik Pasai San Pedro, hementxe dira. Eta laugarren kaletik Hondarribia. Hasiera honetan Hondarribiak segundutxo bat galdu du. Hori adierazten digu GPS-ak. Hemen dira Urdaibaiko gizonak, prestatzailea Fran González. Patroilanetan Lur Uribarren aipatu dugu lehen. Eta Galiziarrak bai barruan Jose Carlos Meno hankeko lanetan egiten istriborretik baita ere Victor Fernández. Eta ezan beharrik ez dago hor dugula baita ere Miguel Ángel Milarez ababorretik hankeko lanetan. Bueno, tripulazio indartxo aipagarria behar bada, gaur Jon Beitia sartu duela, etxeko gizona. Eta arraunlari fina, gaur titularren artean kokatu du Fran Gonzálezek. Hemen Castro, momentuz segundutxo bat utzita, Urdaibai eta San Pedro buruan, Castro segundo batera, Hondarribi 2 segundora. Castron gaurko honetan, Dorronsoro kanpoan dela, hori albisterik aipagarriena behar bada, eta Fernando Ruiz gazte bat hor sartu duela, Juan Mari Etxabe prestatzaileak. Urdaibai estropadaren buruan, segundo batera San Pedro eta Castro, 2 segundora Hondarribia. San Pedro tarren ontzian, Aitor Balda, prestatzaile, eta Gaizka Garmendia patroilanetan, Morales gainezka ditugu San Pedro tarrak, iaz alako lanak egin eta banderak ezin irabazi, eta aurten demoraldi aurrean bakarrik ez, liga hasi eta bigarren jardunaldian garaipen handia lortu zuten Portugaleten, lidertza ere bai eta horrek asko balio du. Horrek piztu egiten du kuadrilla. Bai, piztu egiten du eta gehien bat hori, negu aldean izugarrizko arazoak izan du zituztelako, taldea osatzeko eta talde osatzen hasteko ere, horre entrenatzaile dantza bat ere izan du zuten, eta iazko urtean ia ibilita estropada pilo batian, urten bigarrenean aurren egitea lortu zuten, eta lortu ondoren ikustu dute pozaz lerture egin zirela, ez. Eta Hondarribia demoraldi bikaina egiten ari da, horrek handiarekin hirugarren lehen bi estropadetan, Mikel Orbañanosen kuadrilla, Amunarriz patroilanetan, eta ondo txukun Hondarribiarrak. Urdaibai buruan, segundo batera San Pedro eta Castro, Hondarribi 2 segundora, oso polita doa, nor gehiagoka. Parean orain, San Pedro eta Urdaibai, segundo batera Castro, Hondarribi 3 segundora. Ez dago tarteriko, eserri? Parekotasun ondia. Olimpiarrenako estropada bat dirudi? Bai, lau taldeak talde indartzua dire, momentu honetan indartzuenetakoa direla erakutsi dute, eta horren eraginez eta horren ondoren ikusten da txandau oso bizila eta parekotasun handiak Urdaibai Castro San Pedro momentu honetan denbora berdin egin, eta zertxo bat galduta horre Hondarribi ikusten da laugarren kale horretatik ganez. Castro errekuperatu da, Castro eta Urdaibai parean orain, San Pedro segundo batera, Hondarribi 3 segundora, 280 metro, kanpo kaldera iritsi eta lehen ziaboga egiteko. Oso motibaturik ikusten ditut Urdaibaikoak, Denak noski, baina arantza dute hor, lehen asteburuan puntu asko utzi dituzte, bidean liderrak izan dira aurreko 2 urtetan, garaili izan dira, eta badute gogoa frogatzeko aurreko asteburuan erakutsitako baino, zer bere gehiago badirela. Bai, badirela, eta hor punto sorta handia galdu zuten, pentsatu Urdaibai laugarren dela, aurrenekotatik 6 puntoa, eta 2 estropadetan 6 punto galtzea, ez liga, baino baldintzat dezake zati handi bat, ez? Ea, balitzak gainean dituzte, Castro aurretik, segundo bat San Pedrori, 2 Urdaibairi, 4 Hondarribiri, maniobra atarian. Kaikuk markatu du hor 4:46. Orain Castrok 4:43. Segundo batera San Pedro eta Urdaibai, eta 3 segundora Hondarribi. Hondarribi Kaikuren denboran, eta beste 3 aurretik.
Castro beraz, 4:43 estropadaren buruan. Maniobra ostean Castrok segundo bat San Pedrori, 2 segundo Urdaibairi, 4 Hondarribiri. Castro eta San Pedroren artean, ligako bi indartsuenen artean dago, momentu zorezko txandaren burua, Urdaibai 2 segundora hurbil baita ere. Bai, ni uste dute hiruak ere bate-batea daudela, Castro, San Pedro, Urdaibai, Ziaboga, ia parean eman dituzte, parekotasun handiakin, eta hor ikusten zen, zertxo bat atzeago Hondarribia, hain Hondarribiare gainean, ikusten dugu errepikapena, hiru ontzilean popa, zertxo bat Castro bigarren kale horretatik, zertxo bat aurretik atera da, eta horre tosta bat nik uste bira ez diela iristen beste bi ontzian popak atxexiago, nola Urdaibai ala San Pedrona, ez? Eta horrengo horre ikusi den tosta hori Ziabogan ondoren, horrei abantaila ateatzen lortu dio Castrok, eta dagoeneko ia ontzi bat. Ontzi bat, Castrok, Urdaibai eta San Pedrori ontzi bat, Hondarribi sufritzen ari da, 7 segundora. Bai, eta hor ikusten da, Ziabogan tosta bate aurretik emateak, horrek ematen duen animo hori, eta pixka bat hori da. Naiz eta distantzi txikia izan, ontzia lehenen zuzentzea eta norabide ona hartzea hortan, pixka bate arrotu, animatu egiten du arraunlariak, hori da pixka bate, nik uste dute referentzi jatorrena Ziabogan izaten da horre, pixka bate aukera ematen dio arraunlariari zeharka begiratzeko bestearekiko lekuan ondagon, eta hor ia lemazainak animatu garen norbea bere kabuze animatu egiten da, torren ondorioz ikusten da Castro polik-poliki badoala, Urdaibai, San Pedrori 3-4 segundo ateriaz momentu honetan, Eta mazei paladatan Castro, ontzi bat Urdaibai eta San Pedroren artean dago burruka, eta Hondarribi 7 segundora, 4. kale horretatik Hondarribiarrak, segundua galtzen ari dira, 7-8 doaz. Eta denborak hor ditugu, behin-behineko lehenengo Ziaboga honetan, Kaiku eta Hondarribi, txanda honetan 4. egin duen Hondarribik, denbora berdin-berdina eta alderantziz. Kaikurentzat aurrera pausu ikaragarria litzateke, adibidez Hondarribiren aurretik kokatzea, hori bada zerbait. Punto bat gehiago izango litzake, beste guziarekiko, baino nik uste dute neko zail dela, luze bat bakarra eginda, eta Hondarribia, nik uste dute estropada hon egingo dula, orain arte oso parekotasuna handia erakutsi du, orain arte jokatutako bi estropadetan 3. egitea lortu du, eta asko da, Eta azken estropadan oso ondo amaitu zuen, azken luzean Portugaleten Hondarribi izan zen onena, oso lan ona egin zuten 4. luzean, beraz, hor dago, baina gaur, 4 segundo Castrok, San Pedro eta Urdaibairi, 9 orain Hondarribiari. Hor ikusi duzu une batez Bermeotarren patroia, eta hemen ditugu San Pedro tarrak, zendo, burrukan, leian, badakite, orain dikan estropada erdia baino gehiago falta dela, eta dena eman beharra dagoela. Gogoratu Orio dugula, bigarren Ziabogatik aurrera, erreferentziarik onenak markatutako Arraun Elkartea. 951 markatu dute Aizperroren gizonek lan erditan, bigarren Ziabogan, eta hor benetan bai hartuko diogula tankera, gaurko azken zailkapenari begira hartuko diogu itxura guztia. Hondarribi segundua galtzen, 10 segundora orain. Azkena da horrezko txanda honetan. Hor hartuko ditugun referentziak, talde txanda honetan taldeak zenbat dabiltzaten, eta orain arte Kaikuk egindako lana beste hauek edekiko non kokatuko litzaken, Oso polita San Pedro eta Urdaibairen artean. Orain Urdaibai aurretik, gero San Pedro hortxe biak parean, eta hemen bai garrantzitsua izango dela. Nola egiten duten maniobra hau, eta nolako indarrarekin ekiten dioten 3. luzeari baserri. Eta bilen tartean hor, bigarren kaletikan Castro poliki iez egiten, Urdaibai lehenengo kale du eta San Pedro 3. Eta bate-batean doan tosta batetik bestea begiratu eta besteare pare-parean ikusiko dutela, eta hori lehia hori polita da. Hasi dira Jimenoren mutilak maniobra egiten, hortxe doaz, 9:22, apurtzen ari dira kronoa, 9 segundo hori, ikusi, lan erditan. Bigarren San Pedro, 3 segundora Urdaibai 5, eta orain Hondarribi 11. Castro, San Pedro, Urdaibai,
Gero Orio Kaiku Hondarribi, hori litzateke lehen zeitokitan zailkapena. Castro, San Pedro orain 5 segundora, Urdaibai 6, Hondarribi 11 segundora. Hondarribiak jo beharra du zerbait errekuperatzeko. Eta